Abelka Matzok aurkeztuko dozku, egingo da benitzaldia izango da, e-learninga eta Moodle Euskal Herrian izenak eta izanak, bai? Aipatu doan bezala, pixkat, Euskal Herrian eukin jaben ibilbidea salduko dozku. Abelka Matzo Romero, helduen Euskalduntzean 34 urte eman ondoren, gaur egun Santurtziko Udalaren prestakuntza teknikaria da. Euskal Filologia lizentziatua eta euskara ikasteko hainbat materialen idazlea ere bada. Horrez gain, irakasleen prestatzailea euskararen didaktika eta hezkuntzarako teknologiaren erabilerari buruzko hainbat ikastarotan. Moodle-en euskarazko itzulpenenean parte hartzaile oso aktiboa izan da, e-learningeko aholkularia da, eta ba, UEU-ren online eredu pedagogikoaren egileetako bat da, eta egun UEU-ko talde eragileko kidea da. Eta gaurko topaketa antolatzeko ardura eta antolaketa lanetan dabilen batzorde akademikoko kidetako bat ere bada. Eskerrik asko ere. hasi ingo gara, ondo badirizuzue, gauza asko esan ditu eta gehienak ez dira izango gola, baina gutxigo esan nahi dut, sortu espektatiba handirik ere bestela. Ni etxean nago, etxean jokatzen dut, UEU nago, UEU-ko kidea naiz, UEU-ko zendaritza taldeko kidea naiz, eta netzat ere ohore da hemen zuen aurrean agertzea UEU-k urtetan indunaz gain, gu guztiok, hemen gaudenok eta hemen ez dauden askok ere egin dutena nolare bait laburbildu nahian eta hemen mai gaina jartzeko helburuarekin. Hitzaldia tipikoa da, Lastigarrak proposatu zidanean iraganari begira jartzea eta planteatzea nondik gatozen, jende gaztea izango zelakoan eta bestela ere gazteak ez garenok ere ba, begiratu bat gaur egungo unetik eta egitea begiratu hori egin dugunari, ba, horrek arrisku handia zeukan, akademiatik irteteko arriskua eta abuelo zeboietan moduan hasteko eta bueno, horrek pixat urduritu egin dindun, baina bueno, egia da ideia polita zala, hiru aldi has gaitezen iraganetik garena gara izan ginena izan ginelako eta egin dezagun hortatik aurrera begira eta jar gaitezke orduan igual horrela hobeto zer datorkigun aurrapen teknologiko hau guztiak zer dakartzen, ba bueno, ba hoien ustiapena egokiago egiteko. Teknologia ez da neutro, abinda hor esaten du, neu ere ez, eta nik nire begiradak, nagoen tokitik eta nagoen espaziotik nire begiradak realitate aldatuko du, seguru asko. Horregatik, bueno, nuke sesgorik izan nahi, barkamen aurretik, baina nire naiz neutroa, sentitzen dut, naiz neutroa. Ordun, zoritzarrez izenen batzuk ahaztuko ditut, zoritzarrez, ez neutroz nezilako, ba, burua ere dakagun moduan dakagulako, baina horretarako edo lau aldagai, bost aldagai hauek hartuko ditut kontuan, ez? Eta zaioa jungo da hauek txandakatuz edo jungo da asuntua, ez? Batetik, akademiara garamatzaten apunte metodologikoak irlernin benetan ze izan den, ze garapen izan duen, hori batetik Euskal Herrian hori nola gauzatu den, edo nola jungaren implementatzen gure ikaskuntza zentroetan, etapa guztietako ikaskuntza zentroetan nola jungaren horiek implementatzen eta horren berri ere zehatuko nahi zematzen. Analizi txiki bat, Moodle tresna denez, ba, zer garapen uki duen teknologikokin bertsori bertzio ez, baina bintzat Moodle-en zertzela da batzuk eta Moodle Euskal Herrian nola junden toki hartzen eta nola junden zabaltzen eta nola llegatu den gaur egundakan zabal edadura zehontara. Eta batez ere nik uste pertsonak beti daudela ardigunean eta beti egon behar dute eta edo zertazari bagara ere pertsonak daude ardigunean eta ba, onantzan entorrela, ez daiz, persona asko aipatuko ditut. Zenditzen dut, baten bat, azten badut benetan. Baina, bueno, aukerak eta egin behar da,
Eta zingo gara ondo bat dituzue. Hemen danaz izen urrutiko irakaskuntza kontunekin. Akorako zaete, zarrok, gure aitak ikasi zuen delineantea onela, ez, bere zigarren amarkaden, ez, bere, ni jaio horretik. Eta hemen urrutiko irakaskuntzarako, UNEF beti daka guri guguan, referente gisa, enfasia zeuen ikasleari bakarka aritzeko modua ematean, osea, ez zeuen bestelako kontutan. Ikasleak bere txetik uki behar zuen modua ikasial izateko. Eta ikaskuntza hori gero ziurtatua izateko, maila ofizialean. Eta hor zeuen zera. Orduan, generalean garai hartan, ikasmaterialak pasteu den, behar zuten erako sekuentzia diatziko bat, posiliazko akademikoa, baina pasuten erako sekuentzia bat, eta posta arruntaz jasotzen ziren. Hori izaten zen normala. Eta orduan, ikuspuntu hortatik, ikaskuntzarako zerbat bazan, zeima momentutan tutorizatua, baina gaur egun ere noraino den tutorizatua, hor, bueno, ez tabai da zabaldu behar den duke. Da, urtetan funtzionatu zuen honek, eta derrependen, ba, interneta heldu zitzaigun, teknologia heldu zitzaigun, eta horrek dan aldatu zuen. Eta konturatu gabe ere, interneta zer zen ez genekin, eta derrepente oso urte gutxiren buruan teknologiaren garapen azkarrak eta tengabeak dena gure gizartzeko, gure bizitzetako alderdi guztiak ikutu zituen, guztiak. Baita ikasteko eta irakasteko prozesuak ere. Beratziaren hamarkadan hor sortu zela esaten da, eta argi dago, eta bueno, urrutiko irakaskuntzaren garapen moduan edo planteatu zela, oda. UOK esaterako, Kataluniako, Universitate Oberta Kataluniako zera sorrera dator, Espainiako gobernuari Generalitat egin zion eskaria UOK perkatzu, UNEDen transferentzia egiteko Katalunia eta ez, eta hori sortu zuten UOK. Transferentzia eman baliete, posibilitatea zen UOK sortuko. Gaur egun ezagutzen dugun moduan behintzat. Orduan garapen logikoa izan zen, baina teknologiak bideratu zuen. Hau da, hemen gakoa izan zen teknologia. Teknologian aurrerapenak ekarri zuen, ikasteko eta irakasteko modu bat, diferentea, ordura arte ezaguna etzena, posible etzena, bitarteko teknologikorik ez zuelako, eta garapen teknologikoak ekarri zuen zer hau. Eta hori ala izan da, eta ala izango da. Eta hau nik ustez onartu beharra daukagula. Teknologia beti joango da aurretik. Gustago edo, hola da. Osea, ez da, ez du ontaz, ontan denborari galdu behar. Teknologia beti joango da atzetik. Teknologia beti juten dalako zerago. Baina horrek ez du esan nahi. Teknologiaren rola dala, ez. Pedagogiak kontestu epini behar dio teknologiaren erabilerari. Hor dago gakoa. Aurrerago joango da teknologia, baina gu gero atzean gaudenak gelan, ikasgelan sartzen garenok, ikasgelan gertatzen denari buruz hausnartzen dugunok, idazten dugunok, horiek guk, gu guztiok ipini behar dugu kontestu egokia ikasteko prozesuak hobeak izan daitezen. Eta teknologia horretik, baina gu ere jarraian eta presioa egiten. E-learningaren, bueno, ez dut definiziorik, ekarri ez dut historiarik, ekarri, hola, e-learninga denez, baina argi dagoen fazia, bale, bide teknologikoetan jarri zela. Osea, ja ez duen ikasleak bakarka ikas dezaken edo ez. Osea, enfasia ez zegoen hortan. Enfasia zegoen sarbide internet bidezko izatean, eta bertan, hainbat material eta hainbat adibide topatzean. Eta orduan, bilakera metodologiko bat gertatu da, zalantzarik gabe, bai askotan penduluaren legeari erantzunez edo, ez? Albo batera jun gara, eta halako indarrez jun ere, ze bestera bueltatu ere, kontrakora bueltatu ere. Orduan, ondaz ilerginaren zera zer batzuk izango ditu jarraian, baina, bueno, prinzipioz edo nahikoa da horrekin lehenengo konzeptualizazio gisa edo. Laro eta mazortzia, hemen data asko izango ditut eta datzu dira benetakoak errealak konprobatuak eta datzu dira begiz jotakoak ez dizuet gezurrik izango. Orduan, urte horien bueltan hasi egiten internet bidezko irakaskuntzaz, akordatzen bazarete. Irakaskuntza telematikoaz. Eta proposamen asko izan ziren, baina lehenengotako bat Santurtziko Odol Euskaltegiak egin zuen, eta Jose Miguel Arnaiz Basterretxearen eskutik. Jose Miguel oso gazte joan zitzaigun,
Baina, berak, bazaukan, ikizuen ikuspegi oso, oso, oso argia, oso ondo kokatu zuen online, metodologia, internet, oin ari zaigu pasatzen, adimen artifizialak inde bai, ez? Ba, beak, derrepende, berri zen nori, oso ondo kokatu zuen bere hezkuntza sistemaren irudikapenean. Oso, oso argia. Eta ordun, era guztitako esperientzia egin genitxun, gara jartan, baina, bueno, dispersioa zen nagusi. Guk entozen gela normal batetik, autikasuntzarako gela batera pasatu ginen, eta batean zinbestean dena zuen bildurikor. Irakasleak, ikasgelara portatzen duen diskursoa, materialak, dana zeuen bildurik. Eta darrepentean guk pasatu ginen, dana disperso ukiterak, komunikazio didaktikoa, posta elektronikoa bitxartez, materialak han eta hemen, webgune zinblekin genitu HTML horriek zer igota zera, hipertestuaren ideia garatu genuen, baina lehengo fase hortan ordenadore, ikatxip eta lako programak ziren, ordenadoretik lokalian funtzionatzetik internetera funtzionatzea pasatu ginen. Dana dispersatuz, baina hola jun ginen. Handik aurrera eta jarraia nahiko modu simultaneoan, nahiko solapaturik, gertatu zen fenomenoa LMS-en sorrera eta zabalkundea. Karo, enfasia zuen hortan, tresna zen importantea. Ikasgela virtuala, plataforma telematikoa, ikasteko ingurune digitala, izenak asko izan ziren. Artean, asko erabiltzen zen, plataforma digitala, plataforma teknologikoa. Eta orduan, berriz ere penduluak jozuen konvergentzira. Oda, leku espazio bakarrean ere baliabideak eitu. Vale. Era guztitako LMS-ak sortu ziren, unizade guztiek berea sortu zuten hemen Euskal Herrian bintzat. Ogeienek duztuk berea sortu zuen, EHZ-uk berea sortu zuen, Mondragonek berea erabili zuen, ABek Ubertaren lizentzia erosi zuen, baina konvergentzirako joera oso klaro zen. Artean, eredu didaktikoak oso simpleak ziren. Oso simpleak ziren. Eta metodologikoki edukiak, enbat fase zuen, edukiak jarri egiten ziren. Ikasleak internetera zeukan zarbidea, erabiltzaile pasahitzak sartzen zen gune pribatu batera, eta bertan edukiak zituen. Eta edukiak ziren PDF fitzategiak, eta PDF fitzategi hoien antolamendua akademikoa zen, ez zegoen didaktizatua generalean, bazien apunteak, baina akademikoki, ze aurrenkera hori zen, interrebidez, eta ikasleak bakarka lantzen ditugu zerak. Gero, azterketa bat, edo quiz, edo delako proba pasatzen zaio, gainditzen badu, ikasi badu, titula ematen zaio. Eta, badazpada zalantzen foroa jartzen da. Zalantzen foroa da, gaur egun ere, oindik ere, gaur egun, lehenko ban, pasau izan, zalantzen foroa entzuten badugu, malo. Malo. Osea, malo. Zalantzen foroak implikatzen du, badagoela ikasegoera bat, eta hortan, badagoela pertsona bat zerbait dakiena edo zerbaitetan dakiena. Eta badagoela beste pertsona batzuk, horretan, ez dakitenak, edo hori ez dakitenak. Duan, dakienak ez dakitenei irakasten diela. Eta irakasten die, eduki batzuk, molde batekoak edo bestekoak, euren esku jarrita. Ez dakiten horiek interaktuatzen dute, material horiek, eta, ba, simplekeri ikaragarriaz, ikaskuntza gertatzen da. Eta orduan, zalantzarik edo, baldin batu, baten batek, horren foroaka zalantzak garritzen. Baina, irakasteko estrategia horrek ez du inola ere kontuan erratzen, ba, ikaslen arteko, hau da, ikase goera berean ari diren berdinen arteko interakzioa. Osea, elkarri ikasi aldiotela, elkarri zalantzak garritu aldizkiotela, ez tabaidatik sortzen dela, sintesia, sintesitik sortzen dela ikaskuntza. Orduan, simplekeri oso handia da. Gaur egun, lehen guan, komertzial bat etorritzen udalitzera, eta orduan, mikroilernin zer bat egin ziren, proposamen bat egin ziren, eta nik esan, bueno, eta zantzen foro izango du, ez, eta zantzen foroa badu. Malo, zantzen foroa badu, horrek dakar, komunikazio didaktikoa, interazioa, elkarlana, sintesia, hori dana, irakasteko estrategiakit, tik kanpo geratzen dela. Zango zuea, kaso ez dela horren, baina gehienetan, bai, bada, ez?
bueno, konexioa egiten da, eta eredu hau zoritzarrez oraindik ere momentu eta toki askotan indarrean dago. Izango dira aldaketak eta izan dira, baina eredu didaktiko simple hauek hola, errez asko horrela ez dago harritu daitezke. Gari hartan zer zegoen, bueno, alako baikortasun teknologikoa, teknologiak dena aldaraziko zuen, ikas prozesua arrestuko zuen, irakasleon lan ere arrestuko zuen, eta dena izango ginen zorion txuak. Gaur egun ere, antzera gabiltza, baikortasun teknologikoa, bueno, orte dago, gero itzen gudu gortaz. Gaino atzal, gero, azken orduan, maingurua dago, oso interesgarri izango da. Beste gai babazan, alde honak eta txarrak. Ikasto bat ematera juten bazinean, zerbait idazten bazen duen, lehenik eta bain hasi behar zen irrenearen alde ona, eta alde txarra. Ez? Gero hori desagertu zen, eta por supuesto eman zen, bueno, inevitable zela, eta hain berriz ere hasi da hori kolokan jartzen. Hain antipantaiak eta hori ditugu danak, eta hori berriz ere ari gara orduan bezala. Ez hau ziklikoa da, eta pendularen zerak. Zera, beste gai bero bazen, zen da plataforma honena. Enfazia zeholago tresnan. Ez tresna horren bitartez martzan aktibatu altzien prozesu kognitibo, sozialak, ikastekoak, ez, oza, plataforma zen, plataforma ona bazen, jazta, akabo problemak. Eta beste gai tibioa zen, online ikaslearen bakardadea. Online ikaslea bakarreko menzeuen. Eta hori zen problema, ez? Orduko gai, pero hauek, hola, nik uste, ondik ere, ziela pasa, ez dira modaz pasa, ez? Como, osea, kampana dun praka horiek bezala, ba, hola zer gertatzen da, kontu hauetan. Eta, de repente, binata batean guk ez genekin artean, baina Moodle sortu zen. Australian oso urrun, gugandik oso urrun sortu zen bina batean, eta Moodle.com gunea. Martin, lendik, zea zetorren antzaren ez, ba, Blackboard, zea, plataformako kudeatzaile, administratzaile izatetik, eta konforme ez orduko, Blaboarrek zeukan egiturak eta teknologikoarekin eta mesedetzen zituen prozesu, zera hizkuntza prozesuekin eta berea sortu zuen, zorra librean oinarritua, modularra eta ikuspegi soziorak izaia zuena. Eta hola, zangu ez ginen enteratu hortaz, jakin ja urte hartan, baina urte hartan, urte berean, Monaun Unibertsitatea hasi zen hizkuntzen psikopedagogia, bakizue Bologna aurreko egiturak eta zerean, lehen zikloko karrerak irurtekoak eta biharren zikloak bi urtekoak ziren. Diplomatura, licentzia. Eta hor duen, USik, Matilde Sainz eta Zaiek, izkuntza psikopedagogia montau zuten, bi urtekoa, eta zera zan presentziala zen hasieran, mila batean, mila eta bian. Baina, laster bian iruan, bi learning moldeko bihurtu zuten, orduan, materiala, komunikaziorako tresnak eta evaluaziorakoak plataforma zeuden, eta aztea main juten ziren gela presentzialera, ez? Eta hau, nik uste hau izan dela online eman den, online bilerni modalidadean eman den Euskal Herrin, eman den lehenbiziko gradua edo lehenbiziko goi mailako ikaskuntza zera programa. Eta bina eta abian pasau zen, ugeuk jardunaldi bat antolazula Donostian, Miramar jauregian. Eta zera zen, ikasketa virtualak unibertsitatean eta hezkuntza iraunkorrean, halako izena eman zion eguk txerari. Eta gu jun ginen, gu Pedro, zera Josemiel eta Iruro jun ginen, eta han ikusi genuen, lehenko aldiz bizualizatu gen duen, ilerrena ari zela toki hartzen. Lehenkoz ikusi gen duen, EHUk irakasle asko zeuela, Mondragoneko irakasle asko zeuela, hango eta hemengo hezkuntza etapa guztietako jentia zebilela, eta hartzen ari izan zabalkunde handiaren lehen bizualizazioa eduki genduen, klaramente. 2003an, Moodle.org sortu zen, Moodle.cometik .org-era pasatu zen, eta .comek segitzen du gaur egun zerbitzu komertzialetarako, eta .org domenioan sortu zen komunidade ikaragarri bat. Gaur egun erartze ere iraunduena. Eta hemen komunidadea sortu zen tresnaren garapena bultzatzeko, kudeatzaien ikuspuntutik zer zen
ze kode idatzi behar zen, ze bertzio, ze denporatan, elkarri laguntzeko eta beste hizkuntzetarako, beste hizkuntzetara itzultzeko eta dokumentazio ofiziala idazteko. Gu, eta lauan juginen Castellonera, eta Jordi Adel irakasleak itzen zuen ontaz. Mudel horregen ziren komunitateak. Eta orduan sartu ginen, eta orduan han ezagutu genuen Iñakiaren afa. Iñakiaren afa da, zautze duzu, Iñaki. Nok ez du Iñaki zautzen. Ba, bera zebilen, Mudelen espanyol, eta Mudel ingliz, eta olako zeetan, jota fuego jenteari laguntzen, baina ondoko herriko, Mondragonetik, behazengo jenteari laguntzen zion, ez? Baina Mudelen espanyolen. Eta Jordi Adelek itzen zion, hau jarri zigun berdinen arteko ikasteko komunitatearen adibide gisa. Nolatan beharrik ukik gabe, profesionalki, jendea sartzen zen eta hartzen zuen laguntzeko ardura, besteri ezagutzen ez zuen jendeari laguntzeko ardura, eta nola jasotzen zuen besteen gandik ere laguntza beste momentutan, eta nola sortzen zen ikasuntza autorregulatua. 2003an pasau zen hori, 2004an, UEUk erabili zuen Aitorrek aipatu du lehen, eta alase da, oin prest gara ditzen da Eusko Jaurlaritzaren prestakuntza programa, baina garri hartan garatu zen, eta Lucho Fernandezek eman zuen interneten informazioa arkitu, non eta nola, orduko gaiak ziren, gai oso aktuala zen artean. Eta ikastroa eman zuen Moodle-en 1.0 bertsioan. Alberto de Abajo Sevillen honekin, eta nik ikusi nuen, Emiliok instalazioa egin zuenean, Emilio Delgado izango da Euskal Herrian, Moodle-en, posibilitatezko Moodle-en bertsio guztiak instalatu dituenetako bat. Beste bat izango da, beste batzuk izango dira. Baina, bera da, Moodle-en bertsio guztiak izalatu dituena eta mantendu dituena, eta segurtasun kopia indiena, eta zera da, tola peska induena. Ez, Emilio? Emilio forever, nunda Emilio? Bentsi. Nik oazut ez dala guztatu, oso desastrosoa zen plataforma, oso satarra, oso redundantea, oso... Baina, bueno... Ikusi genuen UEU-en zaiakera, guk ere instalatu genuen Santurtzin, eta bina bostean sortu genuen Moodle Euskaraz ikastaroa taldea, berro eta bigarren ikastaroa Moodle komunitatean, UEU eta guk, eta orduan hasi zen Euskarazeko prozesu egituratua. Base UEU-en lehendik, Sestaoko aekako irakasle bat egin zuen, topau edo zarean, zera, instalazio ahalako bat egin zuen, eta lehenbiziko itzulpen bat ere bai. Oso oinarrezua. UEUk ikastortarako ere egina zuen beste itzulpen bertsio bat, eta ordan guazi ginenean hemen bildu genituen itzulpen guztiak, eta itzulpen egiteko ahalako urrenkera bat markatu genuen, ez? Ikaslean interfazia lehenengoz, eta gero irakaslean interfazia, eta kudeatzaiena, bueno, hor konpon, ez? Kudeatzaiek gehiago dakite. Dokumentazio ofiziala lantzen hasi ginen, Moodle Docs zer hortan, eta hor, Pedro igual dago, ni aldatu naiz, ni sartu naiz, baina Pedro igual dago. Zamina gertu gualiz, igual dago. Eta, bina da bostean, gertau zen, dana, denboran bat abezen pasau behar dira, baina, bueno, benetan gauzak, jainjarri egiten dira. Nik uste euskarari buruz, euskarari gauza asko gertatu zaizkiola urte hauetan. Gauza honek dute beti ere prestigio handiagoa, ez? Ezkorra izatea da prestigio handiagokoa, baikorra izatea baino, ez da? Baina, nik uste euskarari mundu zaharreko zazpi marabila haiek, ba euskararen zazpi marabilitako bat nik uste aeka dela. Eta dimensio askotan, ez? Baina, e-learning, Moodle eta euskarazko irakaskuntza virtualean aekak ikaragarrizko lan egin du, izilean eta apal, eta zaratakai bide gabe, eta egin du, urterik urte, atxeden ikartu gabe, eta gaur eguner arte, ez? Eta, bueno, YouTubek euren kanalean sartzen mazatik, guzik zen nolako bideo pila dauen, ba, irakasleen prestakuntzari begirakoak, ez? Da, mendakau morau,
Andoni Tolosa jauna, asko dira kanjakina hortan aritu direnak, baina bueno, nik uste aurpegi ezaguna edo zea da, zea Andoni dela, ez? Zalantzari gabe. Urte haietan ere web 2.0 kontu hau sortu zan de repente, osea, ez zitaz, no? Web 2.0 dana zen web 2.0. Eta orduan zare sozialak, logak, rese jarriuak, de repente danok ikuik edun geure bloga, ez? Artean, batek esaten zuen, blogen kontua web 2.0 izan zela euskarak komunikatiboki galdu ez zuen lehenbiziko trena. Ez? Eta zapide hori gogatzen duzu, formulazioa gora bera hori esaten zen behin eta horrez, eta egia esan, ez? Eta horrekin batera, komunikazio eta blog, eta ba, aplikazio pioa sortu ziren, edukia sortzeko, partekatzeko, dimensio guztietakoak, baina hezkuntzan ere bai. Gizarteko alor guztietekan. Eta nik uste hemen ikateruak izan zela, ikateruak bloga bihazaino, zera, parkatu, ordiziko, zera, Jokin Lakaiek izan zela Maite Goñi Basie, Mikel Etxarre ere bai, baina burua, arima, indarra, naturalezaren sendotasuna Jokin zan, ez? Eta Jokinek etengabeko aldaketen berri ematen zion bere blogean, eta zan gauza oso ikaragarria. Zer gertatu zan, aplikazio piloa sortu ziela. Eta mordo bat. Eta gaur egun gehienak desagertu dira. Eta gertatu da, askotan esaten ez den fenomeno bat, disketerak desagertu zirenean eta goratzen zate, irutardiko disketak desagertu zirenean, borka guk erabiltzen genituen disketeak. Eta ez zitaz, no? Horren akaioak ez zietorzen disketerari gabe. Gauratzen zate? Bueno, ba, gizarteak, gizateriak jarrai hartan, milioika datu galdu zituen. Porque disketetan geratu ziren. Ez ziren esportatu, ez ziren ekarri disko horretara. Eta hoi, tragedia izan zen. Aizkutatu izan den tragedia, baina datu galerik aragarri izan zen. Hemen ere, web 2.0-en kasuan ere, irakasle pilo baten hilabetetako lanaren emaitza galdu egin zen. Ez zegoelako gaina karrago zen, porque zuek diskete, irutardiko diskete bat zen duken, bueno, informazioa modu arrezean pasatu altzen duen, gorde altzen duen. Baina hemen desagertu intzien. Ez zegoen estandarri gero datu horiek, aplikazio horiek, eduki jarduera, sekuentzi horiek esportatzeko beste aplikazio bat dena. Eta milioika alegin galdu ziren hemen. Garai berean Moodleen kontrako halako reakzio bat gertatu zen, ez? Eta dispertsioa gertatu zen berriz ere. Osa, pasatu ginen, dana gela batean bildurik eukitetik, han eta hemengo aplikazio hau sautu dut, hau sortu da, hemen egin dut, hemen intzun dut horrekin du lan, Jokinek beti, eta erateko dispertsioa. Baina nik beti, artean ikuin nun zelantza, eta oindik ere, ointxe dakat zelantza. Ikuspegi metodologikoaren ikuspuntutik, zer zen web 2.0? Vamos a ver. Alderdi sozial integratu zuen, web 2.0-ok hilarrenaren garapen metodologikoan. Bigoski, gerra horreko, gerra mundialaren aurreko autoria da. Mendebaldean, Europako mendebaldean oso berandu zautu ziren haren lanak. Zigarren amarkadan, zazpigarren amarkadan. Baina, alderdi sozialak ikaskuntzari eragiten diola, ez da, hogeigarren mendearen lehen laurdeneko aurkikuntza teorikoa da. Eta hilarrenak jaso zuen bi punta zeotik lorri soziala. Zer da, hilarren bi punta zera, nik zait, nik guztua, txangorke diskusioa ontaz, gero. Nau, bate, konbentzitzen, gai importantia da, ze gaur egun ere, ondik ere ataka ontan segitzen du. Ataka ontan segitzen du, ez gara ataka ontatik atana. Osea, ikasteko helburuz, bultzatzen, mesedetzen den komunikazioak, zer rol hartu behar du ikasteko eta irakasteko prozesuetan. Osa, hor gaude, Gau, bia zazpian, pasau zen, oso hau zara importantia. Eta, hau pasau zelako hemen gaudegu. Lehenko Moodle Mut Euskadi egin zelako Donostian,
zera, Ibaetako kampusean eraikin hartzan, berri izan eraikin hartzan, eta, bueno, eratzuk ontratu zuen, ikide taldeak ontratu zuen, eta artean, beste den artean, bat zuen, Ainhoa Ezeiza, ez? Ainhoa gaur egun estabil model inguru hontan, ilusionismo soziala, eta beste ikerketak gai batzuk baditu, baina artean, Ainhoa izan zen, bultzatzaietako bat, eta orduan, lehenko aldiz, bildu ginen, han eta hemen ari ginenok, ezagutzen ez genituenok ere, eta nik uste dut hemen izan genuela lehenbiziko visualizazio bat, ez? Ba, model noraino ari zen, noraino zeuen edatua. Orduan, bueno, EHUk oraindik bi plataforma mantentzen zituen, bere propioa, bere zerbitzu informatikoek garatua zutena, eta model. Zuek uste dut ja ordurako model zenuketela bakarrik, Deustuk bat zeukan, Deustuko Unibertsitatea bat zeukan berea, eta model, hortxe baina model nahi duzera, eta hemen dena jende piba bildu zen hemen. Eta ginenak ari ginen zera, eta guk hemen gauz importantea pasau zen, guk Juan Ezeiza eta Xabier Larretxea ezagutu behen nituen, hemen gure bilera lan bilera bat Larreren soziedadean iaz. Guk Larre eta Juan, eta ze gertatu zen, hezkuntza eremu ezberdinetako jentea bildu ginen, eta ezagutu, hasi ginen ezagutzen, eta elkarlanean. Garai hartan, guk presentatu genuen, euskararen itzulpena zehola, alako maila batera llegatu zela, eta 17. postuan zehola. Hizkuntzetan, artean, 75 hizkuntza ziren euskara, lokalizatua zeuden, 75 hizkuntzatara, eta aitatik 17. zeuden euskara. Dokumentazio ofizialaren oso zera zen, eta Juanekin eta Larrekin lehenbiziko gida edo Moodle-en trebatzeko, Moodle-en erabilan trebatzeko lehenbiziko gida egin zuten egin genuen. Karo, arazoa da gaur egun ez da kaula olakorik. Gaur egun Moodle dokak euskaraz daude zeharo desfasatuak, ez dute mantenurik aspaldi, eta aparte, hortaz aparte ez da opesterik. Baltzazbi bat 8 bertzuak izan genituen artean zera, baina gaur egun ez dakago dokumentaziorik. Eta Moodlemut Euskadi, gaur egun Moteu, ditzen duguna, Moodlemut zera geratu delako inglesezko bilkuretarako, izen hori hortarako reservatzen da, eta gu Moteu, zera, baina urte hauetan beti izan da Moodlemut Euskadi. Eta oso jarunaldi arraroa da, ez? Zan dut, biziraupen oso luzea aukidu, oso balintza estrañoetan, ez? Universitate guztiek antolatu dute, lanbide zitako zentroek, ABE antolatu zuen behin, guk bizea. Eta egia esateko, 16 edizio izatea, bitxia da. Hemen pertsona asko bide dira, Moodlemut Euskadin pertsona asko bide dira. Mertze Jimeno Badiola da bat, Jota Fuego ebizena gari batean, gure Javier Luengo ere bai, Josi Sierra jubilatua, ondo jubilatua dago, zera, Josu Garro Arzilaria, Edu Sánchez Andia, Josi Melando Negi, teknikan zebien gara jartan, Ramon Lobelar, gaur etortzerik izan ez duten, ehatze utik jundia bai doli dira, edo zen, Ramonek ez du etortzerik izan, Palo Garaizare ebizena gari baten, Jota Fuego, Deustuk antolatu zuen urrena, urrengo zea liburutegi berrian, Itziare Kereseta ere oso aktibo ebi izan, Josu Orbe Deustu Arra, Aitor Orbegozo, Amaia Nabitarte, oinmoodle.com endabil, ez da talentua esportatu du, enora olainera azkenetakoa, Deustuko Sonia eta Maitane, Feliz Ebai, jente asko, ibididirenak ezagutza partekatuz besteekin. Ibididirenak norbere tokian, norbere eskuntza egoeran, eta etorri direnak ona, bilkura ontara, zer induten kontatzera, eta zintzoki. Moodlemut Euskadi bezalako zer gutxi zautzu itxunik. 2007an gertatu zen aldi berean beste kontu bat, eta izan zen, 1.7 bertzuan zera. Eta 1.7 ekarri zuen batez ere rol sistema. Oin udaletzean dakadu SharePoint eta mierda horiek, eta derrigor
Juan Drive, SharePoint, eta informatika zerbitzuak erabakitzen du, nik ez daukat horzerik, baina nik tokatzen zaik gero horiek manejatzea, eta SharePointek hiru rol ditu, jabea, editorea eta bizitaria, eta joder ze, parkatu zea. Ez da, kain jungo, ez da, penitxako, testu ingururik ez da, oza, testu ingurutarako rol honi emango diu, bain gaitasun honetan, bain menau. Ez da, kain jungo, oza, Moodle-ek, eta artean, bueno, 2007an oso ze aplikazio, en fin, faio asko izaten zuena, eta baina gaur egun Moodle enroll sistema da, sofistikatuena, bueno, ez bakarrik hezkuntza aplikazioen artean, bestela ere, hezkuntzarako prestauta ez dauden aplikazioetan ere, Moodle enroll sistema ikaragarria, eta hoien aldean, bueno, ez daka zerik, eta niretzat, 2.7 bertzio hau erabaki harra izan zen. Hara hartan ere, eredudietzeko simpleak baziren, baina keska edo, hasi zen nola baita, edukiak, beti ere irakasle baten ikuspuntutik, oza, zein godu klasean, ba, ariketak, oza, pixkat, oza, nolako ariketak, virtualidadean nolako ariketak, eta hor keska bat egon zen, didaktizatu behar ziela, PDF-ak, ba, bideoak ingoitu, ba, bideoak, oso endo, bideoak, eta hasi zen lako joera bat, eskor paketeak eta ikasteko objektuak eta noen inguruan, eta horietarako editoreak, mila editore daude gaur egun, mila, eta bueno, artean relo bat zen eskor paketea egiteko zer bat. Ordora ez e-learning kode irekikoa da, ondik ere mantenu daka eta oso aktibo dago, oso gaur egun EHBOSP eta beste asko daude, baina nik uste garai hartan, erudu simpleak bai, baina alako keska da sortu zela materialen inguruan, ez? Irakasleak beti daka keska hori. Ja, zaurtzian, gertau zen beste, Moodle Euskal Herrian gertau zen, Mikel Dorron Zoro izan zen, hau pixat, txera, maizutu batu Mikelan argazirik. Eta orduan, abek sortu zuen ikasbil ataria, ikasten hortan, orduan. Ikasten ikasbil hortan, instantzia bakarra sortu zuen, baina bertan aukera mantzien euskaltegiei, zein berikastarua montatzen azteko, aukeria eman zien. Eta instantzia bakarrean ikastaro asko, ikastaro kategoria asko, eredu hau aukeratu zuen. Eusko Jaurlaritza, ikusiko dugu, Eusko Jaurlaritza kontrako aukeratu zuen. Ikastetze, institutu eta zeri eman zienean instantzia bat ikastetxeko. Ez bi eredu, dia, zabalkunde teknologikoan. Amarrean, 2.0 bertzio askatu zen, eta hori ere kode zarkitu asko zeuen, eta garbitu egin zen, goitik eta berako garbitu egin zen, alderri teknikotik, eta goi zerbitzuak, eta urban kanpoko biltegiak erabiltzeko modua mesedetu zen. Eta horrek garri zuen, ba, han eta hemen beste plataforma batzuetan, beste tresna batzukin, genituen materialak, estandarizatuak, baldin baziren, estandar batzuei begira, eta jarraiki diseinatuak bazien ekarri alizateko zera, ez? Modua, eman zuen 2.0. 2.0 bertzio erabakigarria da, odalen esan duena. Txabi ere jubilauta da, hemen jende guztia jubilatzen da. Txabi Perezek 2007an kontau zigun, urte hartan, 2007 instantzia zirela martzan EAN, Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban. Eta jarraian, amarrean, Iñaki Arenaza, posibilazko asko bezala, zuetako beste asko bezala hemen guztietan, leku guztietan agertu alizateke. Javier, Iñaki Arenazak, 2010an, majara esan zuen, majara esan zitzen dut egiten. Portfolioa zela, ez? Portfolioa zela, eta Zelanda Berrian sortua zela, eta Moodle-ekin oso batera garria zela, ez? Moodle-en zaioa hasi, eta erabiltzaileak, eramaten zuen bere zaioa irekita, zera, majara izan zira, eta marabila kontatu zizkun, eta era guztietako tresnak zituela, webgune simpleak egiteko, baina usnarketarako tarteak, autorrelazio prozesuak, eta horren hemen proiektua sortu zen, teknika egon zen, Jose Miandoni egon zen, Mondragon Universitatea egon zen, Mondragon ekukizuen egitasmoa, bizpeiru urteren buruan, ikasle guztiek majara, zera, majaren erabiltzai bat izateko eta majara izateko portfolio ofiziala, ez? Unioseren portfolio ofiziala. Guazinen itzultzen, nahiekin batera, eta uste dut desente itzuli gendula.
Geo kale egin zuen, proiektua kale egin zuen, segitu ingen duen itzultzen, eta Juanek hartu zuen, Juan ointxer hartzen, Juan ezeiza izan da, Majararen itzulpena mantenuan, ola, egunean mantendu duna, ez? Claro, porfolioa. Tipikoa da esatea, porfolioak lau funtzio ditula, ez? Lau funtzio betetzen ditula. Batetik, akreditazioari begira, nir nor naizen, zertan dakidan, zer dakidan, eta gila estatualizateko modu ofizialean, ikuidezake horrek, erabilera. Ofiziala ez, edo, baina bestela, bai, oza, ofizialetzen gabe ere, nire ezagutza guztiak biltzen, eta kompetentzia biltzen ditun, tresna gisa erabildezaket, parkatu. Erakusteko ere, buk, artisten bukaren moduan ere, bai, ikerlariak, irakasleak, bueno, toki bat ikuidezakete zarean. Ibilbide bat, ikas prozesu baten ibilbidea erakusteko ledozak, eta horrek ja bai badauka ikasteko prozesuarekin zerikusi handiagoa. Eta batez ere, ausnarketarako tresna da. Claro, zer gertatu da portfoliokin gurean? Bueno, digitalak izan edo ez, berdintzat. Ba, mila bide izan du. Portfolioa ez da Europako mendebaldeko hezkuntza kulturaren parte. Ez da. Ez da Frantziko, Estatu Espainoleko, ez gure, ez Greziako, ez Italiako, ez da gure hezkuntza kulturaren parte. Eta gitxo, hori da arazoa. Zer gertu da, saiakerak pilo bat izan dira, baina molde, hezkuntza etapa, zera, eta guztiak indute kale. A ber, guztiak indute kale, zuek, ia guztiak indute kale. Gara, esango jaz, ezke, tipu hau, pesa, exageratua da, bueno, bai. Baina, niga, galdera da, konforme, ez da gure kulturako tresna. Baina, funtzio hauek, ikas prozesu baten ibilbedea, eta horri buruzko hausnarketa, eta horrera begirako helburua jartzeko, eta autorrelazio prozesuei eragiketa, portfolioa baligarri da, bai ala ez. Hori, pentsau behar genduke. Noiz ikusiko dugu erabiera normalizatu bat? Bueno, nire belaunaldiak ez du ikusiko. Nire diren belaunaldiak ere ez. Gaztego da. Bereak ere ez. Semearen belaunaldiak ikusiko du? Bueno, hortxe, gero kafian ez daietuko du. Ozein kasutan, tresna gisa, erabiera ez, tresna horrek bultzatzen edo mesedetzen edo ditun funtzioiek hor daude. Horiei kasu egin behar diago. Portfolio bidezkoa espada erantzuna, bestelakoa izango da. Baina hor dago kontua. Bilamarrean, Urrutiko Lanbide Heziketarako Institutua sortu zen, gerora lege bizeak izan ziren, eta amazortzean bihurtu zen. Ikustut, Birtzek, lehenago ulik eta gero Birtzek induten, lana ere eskerga da, lanbide heziketa bada oso esparru importantea, esparru akademiko importantea, beti ere izan da pixkat hola bezala, eta nik uste hemen aitortu behar dela, bi erakunde bat bakarra da finean, garapen eukiduna. Ikerarazko lana indutela modalitate telematikoaren garapenean eta semipresentzialean ere bai, ikasketa eta ziklopi bat dituzten gaur egun, eta milaka ikaslere bai. 2012an berrez, berdau zitzaun, derrebenten mukaka erdu zela. Onain ikastarirekin masiboak. Eta hau pasau zen, web 2.0 moduan, usa antzeko bat. Derrebente, akarben zitzen irultza ia. Eta zen modu zaude, eta muk. Ez dana zen, muk. Eta, nik esango nuke, mukain arrakastaren arrazoietako bat izan zala, bi kaskuntza mota, bi hoien arteko aldia lausotu edo inzulako, ez? Osa, definizio klasikoa da, esatea, kaskuntza formala dugula alde batetik, eskola, universidadean, formala, ez formala, profesionalen etengabeko prestakuntza, lanean nago, baina formatzen zeitu behar dut, eta formakuntza, prestakuntza, kaskuntza egituratua da, matrikula egin behar da, programa dauka, irakasle dauka, gainditzen hau titula daukat, nire, bale, bero nire zer profesionalak, bale, baina, ez, egituratua da.
ez formala. Eta dago, informala, ez, norko ekasa egiten duna, helburu argiri gabe, baina beti ere gaudi ikasten, eta ikusten ditugu bideoak, eta ikusten ditugu YouTubeko zeak, eta Twitterreko... Eta mukek nolare bait, bi ikaskuntza, ustez behintzat, bereizita dauden teorian, bereiz bai, baina realitatean, behin arteko mugak lausotu zituela, ez? Orduan, jende asko hasi izan, ba, izena eman, jakasle, zera programa, eta ez zekan inungo ezertarako asmo zera akreditatzailerik, bere lanean aurrera egiteko, edo bere karrera profesionalari eragik edo, baizik, ikasteko, ez? Eta, klaro, hor, nik uste, hor, norri batean, hor izan zala, arrakastaren gakoetako bat hori izan zala. Claro, zer gertatu zen, plataforma piba sortu zela, orduan ere. Open Needs, Bursera, Future Learn, British Council sortu zen Future Learn, piba, eta ze gertatu zen, barri zen, ba, konvergentzirako joera nagusitu zela. Ikaskuntza informalean egiturarik ez duen, ez, ikaskuntza mota horrek, nork berea topatzen duen, eta topatzen duen ritman, topatzen duen moduan, topatzen badu, ez, badu, ez ataka. Baina hemen, ikaskuntza informala ere sartu zen konvergentzerako joera batean. Euskaraz lehenko model, zera parkatu, lehenko muka, zera Juanan Pereirak eman zuen, Android sistemen programazioan, lenguaian, UEU egon zen presente, Asmos Fundazioarekin batera. Baina Moodle instantzi bat erabili zuten. Bitxia da, ordurako ez zuten beste zer. Gero, Mondragonek ere, Mondragon beti egon da aurrean, ez? Beti dago aurrean, eta eskertzekoa da. Muk ere, 2005ean edurekin ibili ginen, jakin etiko ikastaroa eman zuten, gaztelaniaz, etero, kooperatiba, eredua, Mondragon, zea, ba, bi ikastaro eman zin bat euskeraz eta bestea gaztelaniaz, eta horun, openik ez, itzuli beharra ikizuten, eta, bueno, guk lagundu genien hortan. Nik orduan, kare, itzultzen dunak, asko ikasten du, itzultzen dunari buruz, eta niri nesitzen gustatu openik ez. Gerora ere, egun erabili genuen, zera kompetentzi dira, ez da dinez usatu. Zer, karo, Moodle bezalako aplikazio sofistikatu batetik zatoz, eta topatzen zara, simplekeri ez, baina oso simplea den plataforma batekin, ez? Eta orduan, klaro, 600 batetik, Mercedes batera pasatzen bazara, gertzen da, baina aldrebez ere bai, ez? Aldrebez ere bai. Diguzut, hemen mukek arazo asko, abantai asko suposatu zituzten, baina arazo asko ere bai. Eta galdera, benetan izan daltzen disruptiboak eskuntza zeakin, zen argi dago, eredu diazigua oso simplea zela. Gogatzen bazaten, oso simplea zen. Eta oso simplea izaten zehitzen du. Oso simplea izaten zehitzen du. Sekuentzia planteatzen da. Bideo baten bitxarrez irakasleak presentatzen du. Gero, bi, eduki bat, bideoz, ere, zera egiten da. Eta gero, egual ariketatxo bat egin behar da. Eta gero, komentazazu zure bikotekidearekin. Ez? Txiste hura. Orduan, klaro, zer gertatu zen moketan, ba, Stanford, eta zera, eta MIT, eta universitate horiek hasi zirela, ez? Eta, klaro, igual, eta 5.000 laguneko ikastaroak ziren, haien kasuan. Osea, benetan ziren masiboak. Benetan ziren masiboak, orduan, hor, ustezko interakzio bat planteatzen zen, eta 5.000 lagunen artean. Gurean, igual, 500 lagunen artean. 500 lagunen arteko, zera, ez duen zera. Ze feedback eman alzan? Berdinen arteko zera. Zera, nola da? Moodle-en tailerra, juntzaitetza. Koebaluazioa, bera koebaluazioa, erabiltzen zen. Zera, edu hauetan, jente asko zegoelako. Ez benetan berdinen arteko lanaren emaitza, oza, norberen lana, berdinen arteko ebaluazioen bitxartez hobetzen zelako eta guztiak ikasten gendu lako, ez horretik ez. Baizik, 1.400 ikasle genitxu lako, eta guk 1.400 ikasleri doako ikasta bat izan da, bazin geni lako ezer zuzen du, ez ekorri jane joz. Eta, edo, benetan diretzuko simplea, klaro, nik bideoaz, bideoen kontuaz ere, zamantzatzen guk beti, PDF bat,
helburu akademikoz eta urrenkera akademikoz idazten den testu bat gero perifera bihurtzen dena, baina bideo bat iguala da, bideo hauek igualak ziren, baina bideo formatuan. Nik behar nintzen PDF bat izan, obi bat izan. Aukeran nik PDF nahi dut, nik, ez, dinot, ez guztiok. Baina nik aukeran nima edazu PDF bat, azkarrago irakurriko dut. Nik dit da irakurriko dut, bideoa ez. Bide... Plataformak edo oso simpleak ziren. British Councilak sortu zuen hori, hori zen minimalista. Osa, elementu bat kenduzkero jazteguen jarretzerik. Osa, minimalistak ziren. Eta zer esango, ba, merkatu ikuspegia han zegoen, eta bateratze soziokulturalari bai. Ez? Gaur egun UNEDek, esateko nik lenguan jasunen boletina, UNEDek ingo udal arte ez dakit zenbat muk eskainituen pilo bat. Osa, mugimendu hau, osa, badago martxan, baina benetan suposatu aldu ikasteko eta irakasteko prozesuen hobekuntza bidean egin du ekarpenik? Nik ez dakit, zelantza handia ditut. Baina, hemen badago, mukek atzean badute kontu bat eta da, zein da unibertsitatearen, unibertsitatea instituzio gisa, ez? Unibertsitatearen rola herritarren ikas prozesuari eragiteko. Bal dute ardurarik unibertsitateko horretan? Hau da, hitz egiten ari gara tengabe, hiri ez hitzailez. Ez? Udalek ardura dute euren herritarren ongizatean. Eta ongizatearen parte, ekonomikoa hainbeste, baina parte bat, bada, udal bakoitzak bere herritarrei ikasteko aukerak ematea. Eta ikasteko kulturan, sartzeko eta murgiltzeko bidea erraztea da. Unibertsitateak badu, sistema gisa, erakunde gisa, hortaran ere badu zerezanik, badu zeik, ni baietzen hau. Baina, bueno, gero, ze hemen dago koldotxu dago, ez? Bio Donostiako... ekertzaia eta ezagutzaren ikerketaren zabalkunderako arduraduna da gaur egun. Zientzaren divulgaziotik arantzago, ezin da unibertsitatearen rola ontan. Eta hau, mit, eta ze hau, benetan, aldera honi erantzun nahian, bizizien mukak sortzen, ez? Horztu erago. Gero, 2014an pasau zen, bagu, baginela, tranquilamente euskaltegien eta hane sarazuak deitu zigula. Eta hanek esan zigun, bueno, UEU-ren lerro estrategikoa zela online bidea, online ikasi bidea, horri pixkat eragitea eta ari zela betetzen, helburua. Eta gero eta online ikasle gehiago eta online ikastaro gehiago ematen ari zela. Momentua zela orden pixeat jartzeko eta gitzura komun jakin bat desarroiatzeko eta danak hortara bihurtzeko. Eta orduan hasi ginen lanean, helen Ireidek aipatu du, ez nahi zondan lusatuko, 14an lehen berzioa ingen du, 17an bigarrena, eta batean ingen du uneraketa bat sekuentzia didaktiko standart bat terantz edo, ikaskuntzaren ulermenetik, planteatua, eta nik usutuen egin ikusun dakagula eredua bat bakarra, ereduak bat bakarra behar du, eta testuinguruak asko dira. Orduan, testuinguruei egokitzeko lanak hortze daude. Eta gure erronka, erakunde gizako erronka dako sistema teknologikoa, gero hitzen godu guntaz. Karo, honek eraman gintuen eredu didaktiko konplexua, txatideia hori garatzen aztera, eta nire ustez, eta modan jarri da, modan jarri da, formulazio hau jartzen nahi da modan. Ikasuntzaren ulermen sakona eskuratu behar dugula. Benetan, ez da, ulermenak molde eta sakonera askotako azaleko irakurketak indizakegu, edo lerroartekoak, edo ideologikoak. Baina, ez ote dugun, horin arte, ikaskuntza eta ikaskuntzari eragiten dioten prozesu kognitibo, metakognitibo, horien guztiaren ezagutza txikirik izan. Eta ez ote genuken hobetu ulertu behar benetan, zer den baligarri ikasteko zeri eragiten dion egiten dugunak. Eta ulermen sakon hau pixka jartzea erdigunean, ez? Gure diseinio didaktikoen erdigunean ulertzen zaiatzea nola ikasten dugun pertsonok. Eta gero, irakasteko momentuan aukera egitea horren arabera. Horre da karlo aldaketa,
ikaslea ez da horretan, hori ez dakiena, ez? Eta pertsona bat, eta irakaslea gidari, komunikazio didaktikoak berriz ere enrol oso garrantzitsua hartzen du, eta teknologia beti ere, teknologiak markatzen digu bidea, baina bueno, guk ikuspegiatik behar du, eta ikuspegi hori kritiko izan behar da, kritiko analizitik zatorren ikuspegia, besterik ez. Ireide Arrieloan megoak hau hemen onduan, bera hasiera hasieratik egon zen hemen, Raquel Gamito hori nahi atzion dago, baina gara jartan ubeun, Amaia Arroio zehaztare hori nahi mondragonen dago, ubezin dago, baina gara jartan ubeuko zera zen, txikitina dakago, hain noan ratatu, txikitina erekut danetan dago, eta gure gara egongo talde akademikoko kidea ez, oien eta lasne, despia hor. Ama bostean, gertauzen beste goza oso importantia, nire ikuspuntutik, da izan zen, Gasteizko Konfederazioak martxan jarri zuela proiektu bat, eki proiektua, Euskal Herriko, Euskal Kurrikuluma zerazuna, kompetentzien bitartez, baina hemen ere sortu zen, ikasgela oiko, aurrez aurreko, ikasgela presentzialetan, Moodle izan zela euskarria, bere material guztitarako. Hizkuntza akademietan, dolakoetan, beste zentro askotan, PDF-ak teknologizatu ziren, eta ikaz, zera da, testu liburu digitalak sortu ziren PDF-etatik abiatuta. Ikasturen Konfederazioak hasiera batetik lan egin zuen Moodle euskarri izateko ideia horrekin, ez? Eta hori importantia da. Hamaseian, banoa, guretzat importantia izan zen ZIKT graduondokoaren sorrera, hemen UEU-ren eredu pedagogikoa lehengo aldiz probatu den duen iraupen luzeko ikasketa formal batean, hori gertau gabe zen orduan, eta orduan ingen duen. Eta ZIKT izan zen, nire ikuspuntutik behin ja amaitu dela, eta adituen eta profesionen bilgune oso importantia. Hemen ikasleak ziren onena, genituen onena ikasleak ziren. Eta maia, zekaten maia gatik, Mikel Iruzkieta izan zen zuzendaria, Montxe Maritzalar, Juanan Pereira, Maki Irigoyen izan zen gu ikaslea, gero irakaslea, plazera izan zen eta zuerte zautzea, Gorka Julio asko izan ziren, baina batez ere ezagutzarako, ezagutza partekatzeko ere beste gune oso importantia izan zen. Ni arro nago, zango dut arro nagoela, kapaz izan genelako orduan bintzat teknopedagogiaz eta teknopedagogia osatzen zuten ezagutzarlo gehienak, momentu hartan noraino zeuden garatuak, eta biltzeko, liburu bakarrean biltzeko zehatik, funtsezko ezagutzarloak lan du genituen, eta gaur egun ere, akaso kantu batzuk, adimen artifiziala izango da jakina, eta beste ikuspegi batzuk jaso gabe daude, artean etzilako hor maiganean, baina orduan gaur egun ere liburua baligarri da. Mila hamazortzian sortu zen, beste alter batera pasatuz, UEU-ren informatika sailak bi urterik behin antolatu izan duen informatikari euskaldunen bilkura. Eta hamaikagarrenean, 2018an, bazuen gai bat, lehendik ere, zelantzarik gabe, baina nolabait kokatu zuen gaia nire ustez, eta mai gainean jarri zuen gaia. Eta zan, lizentziapeko sorguarrak eta aplikazioak erabita, nun geratzen zan gure burujabetza teknologikoa. Gai oso importantia zean, zera UBU-k bultzatu zuen ontan. Eta hemen azpigai asko ziren, azpigitura teknologikoak, komunikazioa, noena da, gurea da, herri gisa, baina pertsona gisa ere bai, baina individualean ere, nik Driven edo OneDriven edo horzia ditudan datuak nireak dira, edo norenak dira, libre ordainpekoa, eta horiek implikazio asko ukizun dimentzio askotan, ez? Gorka Julio izan zen hartan, Gorka egon da beti ere mudemur guztietan,
Baina, nik uste gai hau mai gainean jartzea importantia izan zela. Importantia izan zela, hezkuntza librezale baten alde egiteko, eta maila kontzientean ere, joe, a ber, Lubarri sistema eragilea, ba, bueno, lehendik ere ez daukazi ikusi, amarrean hasi izan zea Aldez Gabilondo, eta urterik urte banatu izan da, eta Aldez jubilatu da, ez? Jesus. Aldezek urterik urte egin ditu eguneraketak, ez? Eta kodirekiko aplikazioa biltzen zituen zerbat, eta euskara zirenak, eta gerora ere, Nextcloud bezalako aplikazioak hor ditugu, eta lankidetzako taldeak ere sortu dira, eta, bueno, inigo gebera hor, asko dira. Baina mugimendu hau, lehendik konfiguratua baldin bat zegoen ere, amen duzut hartu zula jasea, baina ametik aurreak uki behar dula garrantzia jorratzen ari diren gai hauek, bere bizikoa. Model euskaraz, hortara, etortzen magara berriz, hiru puntu ez bertzuan lortu gendun model euneko eunean izatea. Hori ez da makala. Eta ordutik, bueno, guk lortu algendun, ez? Momentu jakin batean, historiaren momentu jakin batean, ba, euneko unean gaude eta gero jazta, baina Sisiforen zeraren bezala, ez? Arria gora eraman eta mudelekin gertatzen da, arria koian dakazuna, mendik gainean dakazuna, bera dijo, berriz ere, eta inigo zendegik, bera izan delako, inigo izan da, ordutikona, hau lengo kaptura hau lengoan hartu nuen, judizera hartu nuen, ingles ez dago, aleman ez dago, euskera ez dago, itzulpenaren egoera. Eta hau da, inigo, altza zaitez eta txalo bat. Hau ez da, porque gaina bakarrik utzi du, bueno, Juanek bai segitzen du, eta zea batzuk bai, eta zuke bai lengoan, ez? Baina hau da, kriston lana, ezin du irudikatu, zenbateko lana den. Urte hartan ere, bakizuen Moodleen pakete estandarren badi hainbat tresna berez datozenak, eta gero aparte, nahi zen ezkero, ba, beste plugin edo modulo edo bloke edo itxura edo hainbat zea plugin, zaten zaio eta jazta. Plugin, ez zaten datu basea egin genuen, sortu genuen, eta euskaraz, jugun ginen itzultzen eta zera. Eta hemen Juan lehen aipatut, baina Juanek beste txaloa merezi du. Oindik ere, baina hirugarren postuan gaude, eta ez dugu galdu posturi. Jo pandemia torre zen. Ja, puzka, bolo zebolleta moduan nago jarrita, baina, bueno, aguanto behar duzu, laster da kafea eta. Jo pandemia torre zegoen, eta pandemia, ba, ez da hitz esan nik, ba, pandemiaz, baina gure genitun gabeziak, ezagun zirenak eta ez ezagunak ere sortu ziren, derrepende. Eta danak eratu ziren airean. Eta nik neu bintzat, nire prozesioa izan zen, eta oindik ere bat da, uste gendun, baina askoza zerokerrago gondela, baina baita, azpiegitura teknologikoen zabalkundean ere eta mantenuan ere. Osa, ezken, resulta, kontrolo ginen, eskola askotan, Eusko Jaurlaritzaren instantzia izango zuten, edo ez. Izango zituzten, edo ez. Baina egoera izan zela, benetan, kezkagarria, oso kezkagarria, gabezia handia, baina tresnetan, eta donok, jitsi, zun, ez da gize, eta, kau, metodologikoki ezkin nila oso ondo egongo, zuzmatu alzan. Zer dugu, ondo egun dela, bai, baina ezke teknologikoki ere, despliegea zen, katastrofikoa. Eta ez gara hobeak irtzen. Nik uste dut ez gara hobeak irtzen. Pandemiak ze ekarri zuen besteak beste. Ba, ekarri zuen, hezkuntza testu inguruen arteko aldeak ere berriz ere lausotzea. Artean oso zera zen, hau online da eta hau presentziala. Dikotomia moduko zerba da. Edo hau online da edo erdi presentziala.
Eta horrek ekarri zuen, zentzua pixka galtzea, porque hezkuntza eredu hibridoak eta hasi ginen denok entzuten hitz egiten, eta Sangrak adibidez, Albert Sangra, UEUKeko irakasleak bina, eta bian egon zan hemen, udako, UEUK handolautako udako ikastaroan, eta hezkuntza, zera goi mailako hezkuntza sistema sari zela, ba, munduan zehar gertatzen ari ziren eszenario diferenten barri eman zion. Eta presentziala, hibrido, sinkrono, bueno, gurean, gure realitatean noraino betetzen dago. Noraino bultatu, porque ez gara hobeak irten. Noraino bultatu garen eskunda hibrido eta eszenatu, hori, aparte, noraino bultatu garen lengo eremu, ezea, eredu eta eszenatoki betikora, ez? Zatik ez duguna aurrera egin nontan, ez? Zagit. Eta batean, guretzat oso importanti izan zen astrofiziala, hemen ditu gure irakasleak, Ainhoa Latatu ere bai, lehen aipatu dut, Aitzol, Usoan Jurreta eta Josu Lope Gafio. Eta bukatzere juteko, ba, metik aurrera, eta torrizunari begira, UEUren ikasteko, irakasteko eta ikertzeko ekosistema proiektu gisa presentatu dugu nahan eta hemen, inoiz, laburrago batzuetan eta sakonago bestetan, baina pentsatzen dugu, konbergentziarako joeraren par hortan ere ekosistema sare osuan zehar toki bat okupatu behar duela ekosistema horrek, eta hor bildu behar diela ikasteko, irakasteko, dekertzeko aplikazioak, ezagutza datuak, ezagutza baseak eta biltegiak, eta pertsonak bildu behar diela. Eta bildu behar diela euskaraz, eta euskarari eta euskal hezkuntza sistemari mesede egiteko, eta hortan ari gara, ez? Hemetik aurrera izango duzu gure berri ere. Ondorio bidetik edo eta amaitzen juteko ja behingoz, Moodle euskaraz talde o ez dakau dokumentazio gonderaturik. Une honetan pertsonat gazte zartzen bazaigu ikaste irakaste kontu hauetan Moodle ez tauka gutxien gutxieneko dokumentazioa. Ez teknikoa eta ez pedagogikoa. Ez? Nire esperientzia honen biltegi atzai gustatzen hitza, baina fin, ez tauka material partekaturik bueno, badira anetamen zerak, baina ez daukau elkarri laguntzeko edo elkarre besteren esku usteko eta non topatu, ba, niretzat baligarri izan ditezen materialak beste batekin dakoak, ez dakau. Moodle.net ez dut itzein, izan zen berzio bat, gero izan zen bigarrena, nire nio ez da gustatzen Moodle.net, zut kalein dutela, ez da gustatzen, eta egokia iruditzen, aurrekoa hobia zen, dizutituko dugu hori ere. Baina euskaraz ere, euskaraz, UEUren ikuspuntutik, guztietuko gara gure ekosistemaren barruan honi erantzun bat ematen, baina ez gara gu, guztio gara, ez? Argi dago itzulpenean lagundu beharra dugula, eta Inigo Gixajoari txain behar dugula, baina lagundu behar dugula komunitatea indartuz. Eta, bueno, urtero, modelmo guztietan agertzen dagai hau, baina nik uste dut momentua dela. E-learningaren garapenari begira argi dago joan behar dugula eredu diaziko konplexuetara eta behingoz eta ikaskuntza eta irakaskuntza pixatu ulertuz, ondo ulertuz. Eta testu inguruan nitzetara egokitzeko jarrera izan behar genukela. Osa, aukera zu ikaste bat diseinatzen dugunean eta eskaintzen dugunean ere hor testu inguruaren gaiaztu ez du planteatzen, por suposto ematen du presentziala izango dela o online izango dela edo, eta hemen aukera gehiago daukago. Adibidez artifiziala da hor hemen daukagun gaia, hemen daukagun inkognita ere bai, baina argi dago adibidez artifizialak ekarpen bat ingo dula, ekarpen oso handia, eta Moodle-en erritmoa garapenean eta mantenduko da. Orduan Moodle-en ikuspuntutik
birkokatu beharko da. Argi dago, Moodle bezalako aplikazioak eszenatoki berri hontan, adimen artifizialak ekarriko digun eszenatoki horretan, Moodle-en antzeko tresnak birkokatu beharko dira funtzionalitateen arabera, eta helburuen arabera, testuinguruen arabera, ez? Baina hemen nik uste dut, amaitzeko ja behingoz, garai baten hitz egin genuen, lehen esan dut, baikortasun teknologikoa zela nagusi, eta orain nik uste daula beldur teknologikoa. Eta hor, bi horiekin gaude, bi joera horiek kontrajarriak direla. Baikorra gara batzuk eta beldur dira beste asko. Beldurra beti da, normala da, naturala da, gizakiak gara eta beldur gara beti, baina orain gorpuzten ari da. Eta gorpuzten ari da, joera ideologiko jakinetatik, joera ideologiko atzerakoietatik. Eta argi dago, nik pintzat, bueno, oso argi daukat, ezkortasuna atzerakoia dela. Ezkortasuna atzerakoia da. Zan nahi dut, ezkorrek eta gaina, zea dauka, ondo ikusia dago. Eta beldur teknologikoarekin lotzen bada antipantailen eta zer hauek, mugimendu hau sortzen adira, rojipardos todos, hemen arazoa dakago. Txekano, zelantzak dira askotarikoak, eta ziurgabetasunean bizi gara, eta orduan, hemen koztel bat badago, sortzen ari da koztel bat, nezat oso arruzua arrizkutzua. Gaina, adimen artifizialak erronkak ditu, klaro, baina zelantzak ere, objetiboki, sesgoen asuntua, eta kontu etikoa zu dago adimen artifizialaren garapenean. Emakumeak nola atzaratzen diren, emakumen irudia nola islatzen den, kontsultak inezkero, horako tresnetan, hemen sesgoa daude. Orduan, garai komplikatuak bizi gaitu, baina beti izan da horrela, ez? Moodle esan dut, eta portfolioa hor nik ez da gitz. Portfolioa ez da gitz, ez herria. Iki ez da gitz. Ez da gitz ere esan, portfolioa ez. Lehen esan dut, bilatze ditun, arazo batzu bat daude, arazo horiei soluzio bat planteatzen di portfolioak, eta erabio ez, arazoak hor daude. Mukak ez dira izango, nik muken, hemen ez dut aipatu, baina aipatu behar nuen, esaztu zait, mukak nik Iñaki Muruari behin irakurri nion, abeko teknikari Iñaki, ankel muk zebizta ez eda, muk zekeda. Eta hori da, niri horri buruz esan dezakedan bakarra, baina, gero maingurua behar nuiz izango entzainago, Amaia Arroiok ere atara berri du liburua. Tia, eskerrik asko zuei, onaino nire historiak, baina ez dira nire historia, duzut guztion historia direla, eta aurrera begira ere, elkarlana da, aldarrikatu behar dugun gauzetako bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Abel, egin dozku, ez, ondo irudikatu da ibilbideak eta garrantzitsua nondik gatozen, aurrera begira jartzeko, eta, bota dauzbe hainbat galdera, erronka, ez, hor dauzena, galdera ikurrak, orduan oin apur bat zuen txanda da.